Plan estrategikoa, orain bukatzear dagoen plan estrategikoa, 2016an egin zana, helburu horrekin egin zan. Hau da, Eibar euskaldunagoa izatea. Eta Eibar euskaldunagoa izateko helburu horretan, Eibarko ume eta gazteen ingurunea izan behar zala euskararen arnasgune. Eukiz esaten, aukera eurak euskaraz garatzeko. Familiatik ez pasan ere, euskaraz garatzeko. Eta arnasgune horiek sortzeko, ezinbestekotzat jotzen genuen 2016an, ingurune hori, dala eskola, dala familia, kirola, kultura eta aisialdia, ingurune hori eragile bihurtzea eta saretzea, osea, konektatuta egotea, ez ibiltzea bakoitza bere aldetik. Daukagu D ereduko eskola bat, baina nahi dugu D ereduko aisialdi bat. 2016an onartutako honek zeukan berezitasun bat zan, udalak, orduko alkateak, Miguel San, jarri zuen herritarren esku. Hau da, zantzun, plan hau diseinatu dugu, baina ondo egongo litzateke herritar plataforma bat sortzea plan hau bideratzeko. Orduan, sortu zen Eibarrenak ebai. Eta Eibarrenak ebain parte hartu dute Euskara Elkarteak eta Kitxo Euskara Elkarteak, Euskaltegi Bixek, herritar solte batzuk, ikastetxetako ordezkariak, plataforma horren bitartez bideratu da plana, 10 urte hauetan. Hori izan da pixkat Eibarren nobedadea zeukana plan berri honek. 10 urte hauetan erronka handiak egon dira, pandemia bat tarteko, gizartea 10 urteko epea motza ematen du, baina aldaketa handiak egon dira. Jendearen flujoak ere asko aldatu dira, teknologia berriak asko aldatu dira, eta oindala 10 urte jarritako espektatibak, euskararen erabilera kalean igoko da, ez da igo, tarteko ebaluazioa egin zanean, etzan igo, pixka bat jeitsi egin zan. Urrengo kale neurketa egingo da 2026an ikusiko dugu, baina ez da Eibarko fenomeno global samarra da, danean gertatzen ari den gauza bat, baina horrek ez gaitu kontsolatzen eta pentsatzen dugu hori plan estrategiko berriak 2026an diseinatuko den horrek ere erronka handiak izango dituela eta gaur egungo gizarteak dituen variante horiekin eta baliabide horiekin guk orain ikusi dezakegun punturaino horrekin egin beharko dela plan berria.